Aitor Zubietaren kontu hoietan, partidak hasteko beharko ditu, uste dut oraindik hiru bat, lau bat minutu, eta aprobetxatu egingo dugu Jokin, Aitor Zubietaren lesioa dela eta ez dela, Iñigo Aiestaranek prestatu digun erreportaia hemen txedator. Hemen gaude, dena prest pilotak atera dizkiete, lango gunean aukeratu ziren pilota horiek, bakizue kutsatxo batean gordetzen direla, eta minutu bat bada, probatzen ari direla pilota horiek, eta epailek beraz berehala emanen diete, inguratzeko agindua. Bitartean Jokin ikusi dezagun jardunaldia osorik, partida bat jokatua bai, atzo Eibarren jokatu zen partida, Artolak eta Albizuk irabazi zieten, 22 eta 19, Altuna hirugarrena eta Merinori gaur hemen Bilbon, Olaizola bigarrena eta Urrutiko Etxea, Irujo eta Rezustaren aurka, gaur Etxebarrin iluntzean, jaialdia 8 erdietan hasiko da, bigarren partida, txapelketakoa, Berasaluze eta Beroiz, Bengoetxea eta Untoriaren aurka, eta bihar Tolosan, Ezkurdia eta Barriola, Irribarria eta Miguel Merinoren aurka, Miguel Merino hartuko du Zubietaren tokia. Eta sailkapena oraintxe onela. Konturatuko zarete, bi bikote daudela hor, lau partida jokatuta, beste guztiak oraindik hiru partida jokatuta, baina goi-goian Artola eta Albizu jokatu dituzten laurak irabazita. Irujok eta Rezustak, orain arteko guztiak irabazita, hiru puntu dituzte. Olaizolak eta Urrutik bi puntu, Altunak eta Merinok bat, Ezkurdiak eta Barriolak beste bat, Bengoetxeak eta Untoriak beste bat, Berasaluzek eta Beroizek bezalaxe, punturik gabe, oraingoz, Irribarria eta Zubieta zen titularra, Merino lehena. Jarri beharko dugu, urrengo partidetarako baina peinez. Bai, ja, nik uste txapelketa guztirako bai. Merino jarri behar dela, Merino lehena. Bai, gertaliteke, Merinok ere arazoren bat izatea, edo hori bai izanen litzekela berri ona denbora gutxian Jose Javier Zabaleta bai, sendatzea. Hori hori sainitzen ni ere pentsatzen Josetxo. Ez dakit ez egoeratan dagoen mutile ematen zuen txapelketako aprobak einde eta baina bueno, esan batzuk esan diate, ba bueno, hondik ene arazo askokin dabilela eskukin, eta momentu honetan ezinezkoa dela beintzet kantxatara ateatzea eta ez da gutxiuik jane, Eutzi hoiari, Jose Javier, bueno, Jose Javierren kasoa eta Mikel Idoateren kasoa eta luzatzen ari diren lesioak. Eta, bueno, ematen du bide xamurragoa izan dezatekeela Iturriagak eta Asier Agirrek, haiek eskafoidezen arazo horrekin gabiltza. Baina sendatuko dira. Ez da xamurra izaten, eskumuturreko kontu hori, baina... Ez, eskafoidez kontu hori, ez da geuz. Lesio, ez du ematen lesio grabea, baina asko kostatzen da ondo sendatzea, Bueno, pilotak bereizteko lanean oraintxe, Olaizola eta Urrutiko Etxea, Olaizola eta Urrutiko Etxearen laguntzaile botilero, Jose Angel Balantza Gorostiza hariko da, eta Irujo eta Rezustarekin Jokin Etxaniz. Eta pelotak berotzen nahi diela, ba, ez dakit, lehenengo partidunen, nola izan dien pelotak nahiko biziek. Haie baino biziagoak ez zuten ematen, ez? Horregatik, ez daizkit iruditu, hori jokuen sartzen dienin. Eta partidu honetan, ba, bueno, nik esango nuke, momentu honetan, ba, Olaizola eta Urrutiko Etxeak, ba, partidu hona ingo duten garantia ematen dute, ez? Urrutiko Etxeak atzelari oso lan hona egiten nahi da. Eta pentsatzet gaur, bueno, Irujo beti da determinantea, ez, partidu baten, baina Rezustan gain partidun gakoa egon leikela, bere esker indartzu hori agintzen jartzen baldin badu, ba, Irujo aukera asko izango du, baina hori ez badu lortzen, atzelari bezala, bera golpe indartzuko da, golpe nervio handiko mutile da, eta nik uste torra lehin du berko dula, minetien, bestela... San Andres egunerako esana genuen, Jokin, bueno, kolpez eta nervioz eta bizi somatzen genuela, baina bueno, partida ikusgarriak egiten etzela ari, baina kolpez eta ongi, eta geroztik... Hori sebera erakutsi dugu, eta ongi ari da pilotak. Jendeak ze txalo, partidua aztea, eta
Ia partidu on bat ikusteko aukera izaten duen. Bizkaia pilotalekua bera da gaur ikuskizunaren zati handia. Ederra baita. Hau oso beharra da. Frontoi bat ola ikustea. Olako, hau estadio bat da, azkenen. Olaizolak, atera du aurreneko sakea. Sotamanoz, jeitsiz, herria sartu. Barru aldera, hemen dator Juan. Altura aurkitu ezinik, denak oraingoz. Sartu, txokoan utzi, kostazero abiatzea Imarri, kantxoa, hor da gainean urruti. Txokoan, ez zin arrapatu, orain duan bai zehatza. Bai, markatu dio hiru joke, jugada, baina leku horta atzelari ailatzea oso zailo da. Da, bueno, pelota hau behintzet, pelota hau, pelota oso, oso pelota hona ematen du, Josetxo? Bai. Kontisetik gene... Ez da, egi ateratzen. Ez, eta lurren ondo ibili, eta hiru jonak eta ikusiko die, baina hau behintzet oso egoki ematen du. Bat eta huts, azkeneko ezkerraire hori... Arki utzi du. Zorrotza eta zehatza. Baina ezkerpar eta ikutu du, eta erori indar du. Bai, eta benetan da, azkarra eta harina baina, eta aina undia izateko baina, ez baitziteken inola ere iritsi. Mutil bizi eda, aina undia izateko. Bat eta huts. Zabale da nahita. Erne ordea irujo. Urrutik. Erki. Pelotak gara erra, eh? Utsa. Zendie. Bita huts. Pilotaka da, gozoa izan da, ematen zuen ezker orman geixiago ere sartu zitekela, ez da sartu, baina eskuinka da, politia urrutirena, eh? Ba, bai, oso ondo gozatu du, da, pilotaka da ona izan da. Hementxe da. Eta gero ezkerrez ez du asmatu, rezustak, bi eta huts. Bolea zirujo, bolea ona da. Errezongi atera txapeldunak zazpiteritik, bainat du asmatu gantxoan. Rezusta, utxa berriz, iruta utx. Garretze bai, utx garbi, eh? Bai. Nota eskerparetatik atea zaio esker bat entzako, bai. Nota honena, eh? Baino atera baita, 21 cm, lasaia baitzen pilota, mansoa. Esplikaziorik merezi ez duen jokaldia, utxa eta kitxo, iru eta utx. Ez dira, ongi egi sartu partidan. Juan ondo sartu da, eh? Bai, gainera, bueno, betiko implikazioaz, da saiatu airean alduen pilota zikina baldin bada behin alduen guzietan sartuz, boleaz, ezkerra irez. Bai, baina pelota garbi bi bera erori zaizkio. Bolea berriz ere. Urruti prest. Goitik. Rezusta. Horrez bai altura du maten. Ongi oraingoan. Ongi Juan. Oposetxo hau, lehenengo partidun ibili duen baino pelota bajua hau. Bai, alaxe da. Soinua dauka hobea. Bai, soinua harra dauke. Soinua... Urrutiko etxea, zazpigarrenetik. Bikain, eh? Gerri ez hartu eta paretan jarri, eh? Ongi atera duen goa meñatek. Berriz ere duzatu nahian, orain ezker horna urkitu gabe. Hor eman beharra dauke ezkerrak, eh? Ez dela, oira urrutik, eh? Hor kontinuo jartzizue beti lau bost pare hortan. Orain kolpe hona meñatena. Iruko goitik, hemen dator, urruti. Gainera, Olaizola, berria sartu, atzera. Oso na gantxoa. Beñatek altura ez badio maten da gaina, kosta ikizaigo, askotan hor erdi kosta utiken pelota, bai indertzu, baina hor neurri hortan pelota asko usten badio, Aimarrek hor bato beste galduko izu, baina oso gutxitan barkatuko du. Oaine hori falta izan zaio, oso kosta utiki, bai, pelota indarra eman dio, baina frontize jodu unin,
hain aldemenetik jotzen dezunin pelota, pelota beti gora in beharren etxendu goitxi bera, behira, goitxi bera, eta horra imarren neurrin. Bai, irugarren kuadroa beste batzuentzat urruti ematen du, baina hauentzat ez. Hauen motxetan. Hauentzat ez. Sotamano Zirujo ongi kendu, Aimarren airea urrutik bikain. Eskerka da, bikain, eh? Iritsi egingo da atzera berriz Aimarrek. Beñat. Urrutiko etxea. Atzera, bolea joan, urruti prest, eskatu, eta eman, eh? Hora, eman, eh? Ordo, Aimar, gantxoa berri. Ah, ez du barkatzen, hor, ez dizu barkatuko. Bost eta utz. Hor, samaitekin balio dizu hor, kostautik endazea, baina hor, Aimarri, ez bai oso beti gora pelota arrotzen. Postura. Dantzan dabil, Irujo dantzan dabil, saiatzen da, Sotamanoz, boleaz sartzen, ezker besagain bat ere jo, nahi izan du aurrekortan, baina ez dauka aukerarik bera. Ez dauka aukerarik bat ere, ongantxoa oso nahi izan da, eh? Ikaragarria, horretzen toki askorik, eh? Bi neurriek oso ondo hartu izkio, eh? Hai, etzen toki askorik. Bost eta utz. Olaizolaren eskuetan da pilota. Gaur Manu Zubillaga eta Pedro Garcia eta ezkerrez Beñat luzatu. Bueno, urrutiko etxea Irujo erdian eta biak ginen da usko, biak ginen horretik izaten izun refustak egiten duen partiduk asko esan ikula, ez. Zu baldemako zua atzelari bat berak dominatzen duna, orduan frontoien zulo ondik egiten die. Eta ezin ezkoa izaten da pareja goen kusi dezun bezala biek genin egin. Bat amene hot mehor izaten du sortzi, sortzi kerdi ontan, da beste aurren. Beste arentza zabalegi aurrek aldea. Hori da, oin. Ez badezu dominatzen biak aurren sartute daude eta ezin pasa. Rezusta. Ari da. Egurrean orain Bergararra gantxona. Bat eta bost. Oso ona gantxoa. Oain tanto ontan lehen esan dizutena garbi ikusi da, Josutxo. Orain aurrean ezin egon urruti. Ezin, hemen sortzitik pelota kentzen, ipini inber pelota eta Irujok aukera garbi. Pelota aldatuko dute. A ber. Pilota aldatu nahi dute, aprobetsatu egingo dugu, keten alditxo hau, minutu erdian berriz ere hemen gara, Bizkaia pilotalekuan. Aukeratu dute pilota eta bereizitako hori probatu ere bai Aimarrek eta urrutiko etxeak bitartean ona hemen Irujoren ezkerra ire dotore hori ona izan da hori ona indartzu etxapa pitu kurutzatu babatiz bat eman dion abiadura atera du Juanek ordo abila zinaiatu garaiz utxa Jaso Aimarrek. Beñat. Gozatu bat ere oain, eh? Aimarre berak. Bueno, pelota haure ez da. Bai, bai. Neurritan ondo sartzen pelota. Bai, badu, baina ez du ematen. Ez, ez, ez. Esagerazioskoa, ez. Hemen pilotaleku honetan, eh? Beste batean. Mira, hor postaltiken hor jotzen duen bakoitzen egingo dio mine. Hor espadio kentzen. Hor espadio maten beti gora eta pelota frontzise jotzen duen beti gora atea.
da bere posturan hola jotzen badu kostautiken pelota beti jotzen badezu frontisa ikutzen min goiti bera egiten du. 6 eta bat. Da horra Imarre ikusten zu, stai bat bera ere barkatzen, eh. Beretzako baina pelota garbie geratzea. Bidatu hemen jarri, bai, eman dio frontisa ikutu goiti bera ta Imarren neurrin. Kantxo espezialista batentzat hobe izaten baita pilota indarsua. Hola, ateatz, altura horretan ateratzen den pilota, indarreko hori hobi izaten da goitik hilda datorren bai, baino. Bai. Sei eta bat. Irujo. Zaila eman du baina, Zaken, no? Beñat. Urruti. Ordoa Irujo, sartu behar da, Zenbarrexa, Zutu asmatu, Aimarre, eta gutxiago, Juanek. Bai, pelota genea, eta bat. Zaio, movimentuen, ez da erresa, eskun sartzea. Gero, ezinean zabiltzanean, badakizu etorriko zaizun guzia zaila dela, eta hain zaila ez denean ere, ez zaude ongi jarri. Bai, lekuz kanpo ibiltze zea, bai. Eta tokiz kanpo aldima zabiltze, gero egon behar dezun tokin etzea egoten. Hora, pixka bat hankata luze, bai. Kendu inai. Olaizola, bizarrena. Sake ateratzeko prest goizuetarra. Da momentuz pareja gorrie nagusi garbi die. Iormako egin nahi izan du. Arru aldera, iritsi beinat. Ordua berriz joan ez, ez da sartu. Sotamanoz, goi goikik. Rezusta, urrutiko etxea. Saietxetik dutzen baitu ia beti. Na. Oaino, kusi duzu. Zortzita. Nola horreatu eta nola zulo harrapatu. Harrapatzak. Horizta harrapatziko zutxo. Ez da moton, eh? Ai, baina ez diot nik. Ikusten da ezin. Orain arte bine pein. Ikusten da partiduei ezin diotela. Bai. Aimar ezin dute ebitatu eta Aimar hola jokun gantxos hor lekuietan sartzen bada min luzigarri ingo du, eh? Eiten nahi dan bezala, bosgarrena du, eh? Gantxos, na, eh? Norbait, tanto bakarra ikusi badu, pensando, baina bolea zor horrela zertarako sartzen da joan, baina ez baitiot ikustinik beste modurik partida nahazteko, Irujo ez bada sartzen, sartu beharra dauka, guzietan ia. Ez? Sartu beharra dauka, baina arte ikusi da, Rezustak bere arazoak ditula, hor inungo momentun tanto baten hor pixka bat nagusitu da, eta joan bukatu indu, baina bestela ezin da nagusitu, berak askotan kendu ezin idabil pelota, eta Aimar da aprobetsatzen zuluek maixo ondi bat bezala. Zortzi eta bat, olea Airujok, urruti, oso luze, oso luze, emaiok bineat, nahiko egin duk. Atzera Aimarre berak ere, hemen berriz atzerak etorri behar. Ordo abila. Ordo berriz. Erdian, Irujo, nahiko egin du. Erdi erantzita, baina hor jarri du zazpigarren kuadroan. Txapelduna, goitik, dotore pilotan. Berriz beñat. Eman dio, zabaldu bai, ea hortik. Harri. Harri zen. Pilotaka da ona orain, pilotaka da ona. Ordo Airujo, zin sartu. Urrutiko etxea. Dotore, urruti. Hai, hai, hai. Aimarrek sartu inberluke, hor dabil. Altura eman, kendu. Urruti. Zazpiarren kodaretik urrutiko etxea. Ezkerrez, altura ikaragarri erraz aurkitzen du. Hori beti zen du, eh? Bai, banka jokatzen du nahi. Parejatare, bai. Utsa, eta... Ez da bitxik. Nahi gabe egindako tantoa, bederatzi bai, eta bat. Horrela izan da, bai. Horrelakoetan,
zure lagunak egin baldin badu tantoa, ba, hori esan, akoratu, hain un egin dakin, eh? Berriz botatzak urrengoan horra. Baina naita urrena, eh? Bederatzi eta bat, luzatu egin nahi zuen besterik gabe, baina ies egin dio Zabalaldera, eta ikaragarritoki txarrera joan zaio. Tantoa beraz gorrientzat oraingoan sorte desentez. Bederatzi gorri zatera direnek, tanto bakarra dute, hiru jok eta rezustak. Urrutiko etxea, jeitsi, luze, ongi beinat, oso ongi. Begira, eskerrezen ujartzen. Ondik atera duen, eh? Oin bintze beti gora podu, kusi du, badaki, zer daukan bestela. Atzera Olaizolak. Aimar. Irujo aurre hartu oso taman hori kaina. Irujo txokoan arrapatu egin du. Eta utz eta kanta. Azarre da, bai. Dena kontra dauke. Bai, bai, bai. Oraingoan ere lehengo tantoaren antzekoa gertatu zaie urdinei. Eta irri partxoak alde egin dio, ies egin dio urrutik hori, urrutiko etxeari. Honelakoetan beste asarratzen dena esan ez. Bai, baina... Hori xe, nahi dian, nahi ta, nahi dian. Hor urdinak lehen esan diztena, Josetxo, arazoa dator, inungo momentu... Atzek aldetik, dator. Rezusta ez da inagusitzen, ez da ia tanto baten ez da nagusitu. Orduan, bi gorriek daude, lau kuadro barruen sartut eta Juanek horrela ezin duzu lehik. Aurretikan behar du etire pelotak adagun bat edo bai, bai bera, bai, mandio daukanakin, eh? Mandio, eh? Amorru ze mandio, eh? Izugarrizko ezkerka da, eh? Goiko txapa larri, larri libratu boleaz jona izan du egia da, gertatzen dela batzuetan hemen, eh? Oso goitik antzetorra. Bai, eta horrelako pilotak gana, zu ezker hormatik kanpo alderantz bazatoz, ba, burua txatzerakoan erdi itxututa gelditzen zara, ez? Berez ere, zaitasun handia zituen. Zaitasun handia zituen, berez ere oso goitik an. Rezusta, ederki pilotak gau, nada hori. Han aurrean izan dezake hiru jo zerbait horrela ez. Begira, nu, horrela ez. Txarra da. Goitik. Gole azurrutik. Atzera Juanek. Ezkerra ire zurrutik. Rezusta. Urrutiko etxea. Goitik hiru jorentzat. Zailak. Baina errezi baldu. Rezusta urrutiko etxea ordoa irujo Aimar, lasai zai zaubero ongi egio baina luze Rezusta zortzigarrenetik zabaldu Aimarren aireak entzeko urrutik zazpigarrenera berriz ongi orain goan bainat aixi ateratzen nahi errez ateratzen baina prota saiez, baina dira du jarri luze eskunez Juanek eta pelota jorretxo hau iruko kateateatu da eta ez du ematen hain esageratu eta Aimarrenak eta ateatzen duenare ez da, haien ondun. Ederra, kanpora ordea. Bai, obligatu, bera. Bai, bai, bai. Oain urruti ja txokoa kubritzen naizan. Neurri dana garrapatu behar da, oso oso zaila da. Horantxe bertan, irujok egin duen guzia. Ondo indue. Ongi egina zegoen. Ongi egina zegoen. Atzeneko remateare oso ona izan da. Bai, indarrez, amorrazioz. Baina, gutxi gati kanpora joan zaio. Eta... Joko honaz gainera gaurko partida honetan suerte gehixiago ere behar du bikote urdinak. Ameika eta bi.
Sake ateratzeko prest Aimar. Errestatzen saiatuko da berriz ere Alba du irujo. Hortxe da. Urrutiko etxea. Goitik, luze, luze, erki. Bederatzi territu ibeinat, gainean da. Nola ibili da, ne? Pelota, eh? Dai. Irujo. Atzera Imarrek, asko zabaldu behar beinat. Aida saiatzen Irujo, eh? Ai, bai. Ez da baitzaki hori horretan. Urrutiko etxea. Oitzu, ezkerrez, ezkerraldera. Urruti. Zabalera. Erne. Jaso. Haure bai. Bai. Airean jarriko da. Eutsi goleaz. Ikaragarria ederra. Oso ederra. Eta ezker hormatik atera espalitz. Ez da gehit, antzen, eh? Genien zan, eh? Antzen. Zaila izan etzen, bai, oso zehatza zelako. Oso azpitik harrapatu eta bota ere. Azpitik bota baitu pilota. Irujo, tanto ona munduko arrisku guziak hartuz. Iru eta ameika. Zagite, zer egin pilotarekin. Ur tragoxika bat eskatu dio Beñatek. Hori bai badaki, ahoa legortu egin zaio. Baina azkenean aurretik atera duten berarekin jarraitzea erabaki dutela uste dut. Ea ba. Horain arte baino, hobekixiago funtzionatzen dien pilotak eta jokoak batez ere. Eta gorrien beherakada bat ere beharko dukete segurazki, ez? Gorrien beherakada zain izango, hor berdo pixka bat, pixkanaga refustako ora etortzea. Da, pixka bat, zulo batzuk irikitzen aztea frontoien. Sotamanoz. Zabalaldera, baina tongi, baina erdi, erdian geratu zaio pilota urrutiri. Golea urrut. Urruti azkenean Irujo sartu. Aida, aida. Zintzai ukatu. Erra du, eskerrantzate, erra da. Erra. Erriz golea, eutxi, Irujo, erra beretza luzatzeko. Ezkerra irez, urruti. Hauza jagoa da. Bai, bai. Eutxi. Batea indu, eh? Orain. Mandio baino, eh? Boleaz. Atzera egin behar orain goan txapeldunak. Eutxi nola edo ala potean. Ez. Sotamanoz barru aldera Aimarrek. Jota hau frontizetik eixia batatzen da eta defenditzeko ere lagundu egiten du gero. Garra toletaka dago, baina mandio, eh? Ea, bainat. Zabalandera, tokitxarra, Erne Zebilen goizuetarra. Beñat. Urruti. Oso atzera. Eta non jarri. Aze pilota atera duen. Aze pilota atera duen. Gora joan zaio azkenean, baina... Amabi eta iru. Eten aldian aiten ezkoa dute. Ez du. Zuzentzeko askorik izango Gorostizak Aimarrekin eta ez da ari dira baina ez da zer esan bueno, Sotamanoa izan da ikusgarria baina hor mira, ze postura bada latigoa hor eh? Latigo ikaragarri eh? Bada latigoa hor Amabi eta iru berela gatoz berriz ere Bizkaia pilotalekutik
Eso es arriba. Solo para que tú me defiendas, me quedo hasta que tú te veas una, ¿eh? Tableta lortu nahi alduzu, bidali pilota, bizazpi, bost, sei, bost, zenbakira, edo deitu bederatzi, zero, bost, lau, bost, bost, sei, bederatzi, sei, zenbakira. Gaur mezua bidaltzen dutenen artean, zozketa egingo da. Eta irabazle guzien izenak, webgune honetan, euskalpilota.es, hortxe, webgune horretan argitaratuko dira. Astelen goizean, hamarretatik aurrera, irabazle guztien izenak hortxe. Amabi eta iru. Zulo handia da, eh? Handia. Eta jokuen egoan arte ala izan da, eh? Eta zenbakiei begiratxo bat ematen badiegu Jokin. Pilotakadak 265. Ez tira pilotakada gutxi markagailu honekin. Hamabost tanto bakarra baitira jokatuak, baina Aimarrek 7 tanto eginda. Urrutik bat, eta pilota bakar bat galdu gabe, ez bat eta ez bestea. Ba, pareja oso sendoa, oso pelota gutxi galtzen du, eta pareja baten basea lehenengotik hori izan behar du, ez gutxi galdu, eta gero hortik handia daukaten kalidadekin bidek. Ederra, kanpora ordea, kanpora ordea, amairu eta iru. Baina horrelakoetan arrisku hartu besterik ez dauka iru jaunere ustetan. Ez, hartu beharra ditu. Hortxe, bera bazekien oso zabaldua zegoela. Ez duela Aimarrek asmatu ezkerra irean. Da berak, ba, bueno, badakit zabaltzen astema naiz, ba, bastarrera joan daitekela, baina ez du, beste aukerarik izango. Gorondo iriki dio. Bai. Urrutiro horra saldu da, bai. Tanto itekoa etzen, eh? Baina. Etzen, etzen. Golea. Berukok zabaldu ongi, eutxi barru aldera, ederra, arrapatu Aimarrek! Guzte, hobe izango, hobe bai? Baita hori do. Hau ez. Bai? Baita hori do, posetxo. Hau ez. Azkenen tiroa eman berri dozu tanto ekeko, tiroa. Ikusgarria irukok egin duen tantoa. Oso tanto hona indu. Baina bai, obligature. Bai, bai. Eta izan die, biru pelotaga ja tanto gozinak eta lau eta amairu, badakit. Tantuaren merituak beti, tantoa egiten duenak izaten ditu, oraingoan ere bai, ez da zalantzarik. Begira, baina zenbat aldiz, honeze pelota eman du. Bihurtzen duen ederragoa tantoa, bai, bai. Galtzen duenak, eh? Ba, haure begira, atxak etorrita egan man. Alguare ikaragarri da, ditu, eh? Pasata lur. Hondik eno horra, tina. Eta segi gainera, bada espada ere. Hau, boleak hau pasatakoa. Zerte, lota tomaten du non. Iru tanto baditu, iru jok airez lortuak. Ederrak irurak, lau eta amairu. Hau ere. Arrapatu! Zabalean eita. Toki txarra ordea, ezin bildu. Bai, da pelota mugitzen, eh? Bai horixe. Bai horixe. Penatan da, urruti bildu zitekeela idutzen zailako. Eta nik ere ala uste dut, baina bazuen zailtasun. Hemen ebegira, ze pelota.
Gero, naita, zabalera, eh? Bazuen zaintasuna, bai. Hor, alde menezka, beti. Ai, zer horri ere zabaltzen ari zara, pilota iesi handi okizu, eta... Ez da errexe. Ezkerrez, hor doa berriz joan, gantxoa, orain prest zegoen ordea Aimar eta atzera. Arrotu genepein. Ederra! Irujo! Kera, garria eman dio, ezkerra irez. Zerrexe. Nun jarri duen. Berriz bainat, orain sotamanoz. Jo, ezkerra, horren horren zein behar duzu, Josetxo. Zazpiterritik, gordo Aimar, ez da iritsi gara, izanto. Ezkerraren pilotak adak badu, beti arrisku hori. Ongi jotzen duenean, arriskoa handia, eta gaizki jotzen duenean handiagoa. Eta ezker pareta ikutzen badu, beti ateatzen da, pelota oso gina. Beinate beti ematen dio indarra hor kostauti. Abiatu egin da Aimar, ez da iritsi gara, ez da gero pote oso... Oso zabalea etorri da gero. Sei eta mairu, bueno! Lehen suerte puska bat ere eskatu dugu, bikote urdinaren zat, ba, ongi dago. Sei eta mairu. Irujo. Sotamanoz Aimar. Iruzko gerria sartu atzera urrutiko etxea. Ongi bainat. Ondo, botakara ondo. Oso ongi. Ea berriz. Aimar sotamanoz. Utsa. Zazpi eta mairu. Tiza inguratu zaie geldituko te diren eta Aimarrek eta urrutik esan diote ez dutela gelditu nahi, ezertarako. Aurrekoa, ba... Ez du ondo sartu eskunda erori. Eta hau, ba, bueno, utxa izan dela, eta kito, ez dutela gelditu beharrik. Zer egin behar duten badakitela, eta nekatuta ez daudela. Zazpi eta mairu. Zake ona. Atera hilu, hor, beso kuskurren jarri eta... Hau zailago izango da. Ze pelotak ala, Josecho. Zortzi eta mairu. Eskuinka da doktorea eta ez altura askoz, Ez, frontiz erdi jota, mandion abia da pelota bote inde, nuaino atea da nalare, Orain behartu egin ditu Gorostizak esertzera. Zortzi eta mairu. Bueno, besteak arrotu ez daitezen, ez? Aldea hundi ez, baina... Baina merezi du berrez ikustea pelotaka dago, Buah, zekatza eman dion. Amairu eta iru, azkeneko bostantoak urdinenak izan dira, etenaldia eskatu dute, eta guk etenaldi hau aprobetsatu egingo dugu. Minutu erdi bat, besterik ez, orantxe gatu. Bosta huts, amar eta bat, amairu eta iru, orain zortzi eta amairu. Zortzi iru joketarrez ustak, amairu, Olaizolak eta urrutiko etxeak. Hemen da Juan. Goi goitik, eta sartu Aimar, Eskuinez urruti. Barru aldera, Aimarrek atera. Naiko lan bazen hor, oso ongi baina berriz. Aimarre bera sartu behar, golea. Rezusta. Urrutiko etxea. Iruko ezin sartu. Rezusta bitean. Eutxi.
Frikik, gole Aimarrek, eta ongi joan. Urruti. Ez usta. Urruti bindu. Barrura ederki. Aimar, utzean, eskura ordea, bi hormako aindio irujok. Barru aldera, altxatzen erresa. Erdi txostu ezela indu eta alare ondo altxatu du. Sartu berriz. Olaizola. Zabalera, Olaizola, orain hobeki. Gora gutxin pilota gara asko. Ondo bainat. Baina hobeto ari da, eh? Asko zere. Gine pilotarekin asmatu du ez uke duten gainera aldaketa azkeneko aldaketarekin, eh? Urruti. Hemen darrez usta, zazpiter dian. Olaizolak bildu. Ezin sartu. Olaizola, ez du asmatu orain, da honek atzera. Zotamano. Golea. Ederra, ederra golea. Keinu. Zotamano una. Jaso pelota txarra, eta gero... Urrutiko etxea, kanto ederra doa. Ezkerra ez bainat, ia beti bezala. Joaldo eskinez gaur, nik uste ez ez orain dik. Orain dik ez dut uste jo duenik. Hor doa, laizola. Etxoa, rapatu duzok. Urruti, zabala era, handi egin behar izaten du atzera laizterka zabalduz, Peñatek. Ederki. Peñat. Urrutiko etxea. Goitik. Ederra. Ondio, bai. Goitik. Ordoa iruko, sotamanoa. Aimarrek ere bai. Tanto darra dikue, eh? Bai horixe. Ea ondio bukatzen dira. Atzera berriz Olaizolak, Peñatek, aurreratu Irujo. Mendea txaloka, tantoaren erdian, bildu ordo alare joan. Nola aurreratu den txapelduna, eh? Ederra, ederra ezkerkada. Urrutik, goitik. Peñat, bai, neburren. Da, bai, atzeneko tantotan aizai jo flota jo maten, bai. Pasatzen alein du da, bai. Oin, bai. Zinezkoa, bai da. Jo, kara garri de tantoa. Bai, Peñat, eskuinez orain ikusi dugu. Tanto ikusgarria izaten ari da. Zaila, zaila, tantoa, ez, orain dikez. Zer da? Ia, Peñat, venga. Zer da, oiokin? Zer da, behira, eh? Nola txalotzen duen, eh? Nekatuta ere ongo dira, ba. Oso tanto gorra dugu. Nekatuta ere ongo dira. Airean berriz. Eta, ze tanto egin duen. Ikusgarria beratzen duen. Tanto egin duen, merezi zuen, eh? Bai, horixe. Karagarri egin duna, eh? Borobila, hasi eta bukatu, jendea zutik. Txaloka zutik jendea, eh? Bederatzi, Irujok eta Rezustak, zort amairu. Amairu Olaizolak eta Urrutiko etxeak. Ze irudi politi, eh? Jendea zeinek egin balu ere. Tantoak merezi zuen, zutik txalotzea, baina... Markagailuaren gatik eta komen izitzaigun urdinek egitea eta ongi dago. Gainera, bukaera izan da, bueno, munduko arrisku guztiak hori segitera joan da, eh? Ba, ba, hori segitera joan da, ja nekatu ere, baita behira, eh? Pelotak alde indio pixka bat, alare nun jarri duen, eh? Nun jarri duen alare. Ezkerra idez, ondo, iriki eta aurrera tu, ezke izugarri egin du, eh? Hori segitera joan da. Tanto bikaina. Ez da askotan ikusten horrelakorik. Bederatzi eta amairu.
tanto orokorrenei oso nahi izan da. Rezustak oraka egin duela aipatu duzu. Markagailu igantzeman dio. Garbi dago, garbi dago. Eta bigarren pilota aldaketarekin asmatu dutela ere dihutzen zait, Ez dakit, bera lasaixiago joaten da pilotaren gana. Osa dugu egiteu, pilota behar bada lurrin estabimestei biltzen, eta komodoago irute. Hori esan nahi nizu, nidutuko zitzaien igual potearen gati bestea komeniago zutela, baino, ez zion hainbesteko betarik ematen bainati. Irujo. Luze, oso luze atzera. Ezkerrez jo beharko du, iatokirik gabe, bikain urruti. Bikain. Ah, mandio bo, bai. Zekatza eman. Eutxi urrutik. Ara, barriz ere, airean, sota manoz. Ez que geuz ikara garri egiten dituzte. Bai, bai, bai. Bira, bira, noa dikoan, begira noa dikoan pelota. Horra imarre lagundu, imartzion. Zabalean, arrapatu Olaizolak. Atzera. Eskubiz. Bai. Ondo. Olaizola. Atzera, ederra da pilotaka da, ezkerreratu, hemen da bainat. Ordoa bila. Ez du asmatu. Eutxi. Olaizola, eskuinez. Zeneko parte oso ederra. Ederra, horra, rezusta. Ezkerra irez goitik eskuan utzi dio ordea, hortik emana egingo dio. Eutxi. Irujo. Atzera. Sota manoz berriz. Ai. Esto asmatu orain. Atzera, ongi ezkerreratuz. Baina oso ongi ari da azkeneko gola dan, Aimarrek esartu, berdu, Urrutik gaztatu igua, bestela. Bai, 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 pixka bat partidutik. Gaztatu ere inda pixka bat, Atera bezala egin da, Aimar, Asiera hartatik egin, pixka gaztatu ere inda. Pero sartu denetan azkeneko ezkerrarietan ez du asmatu. Eta hor da bil, pixka bat izututa iruditzen zait. Zortzi jerditik, Olaizola orain, herria sartu atzera. Rezusta. Eta iritsi egingo da. Atera indu, Ez du asmatu. Ez zio, zerre egin pelotai. Aukerako ez duen, Bai, hori xe. Pelota eman du noan, Tanto ikaragarria gure, Tanto ikaragarria. Ordu aukera, ordu aukera. Arrapatu dugu. De aurreatu. Kanpora, kanpora. Horratzelari luze. Amalau eta bederatzi. Bai, nekatu ere bai, bazegoen, panto hontan asko ibili beharra izan du, eta denak azkeneko panto hauek karagarri gogorrak, eta ona egin izaten, Tanto bikaina bukaera sartu alitz, hau ere aurrekoaren antzekoa izan zitekeen, baina hor ginik, ezkerraren zat, eskuinaren zabein horrexagoa den alderantzizko gurpila edo efektoa, baina nola nahi ere, hainbesteko nekearen ondoren zehaztasuna iaia ezinezkoa izaten baita. Hor urruti beha aurreratu, atzea jotzeko horre pelota ona zuen, Biek nahiko aurre esartu bai, aurre, ana pelota batek ere du behatzi, behatzi territi, lurren kontrakero berriz txokon bilatu du. Baldakizu, eskidea, zenbat lan egin duten tanto honetan. Lan ikaragarri, baina, aipatu dugun hori, Aimarrek urrutiri lagundu beharko dio, ze bestela, gastatu egingo dut egia da, ze asko ari da pilotak, asko ari da jotzen, eta gainera joera zailetan gehienetan, Ezkerra irez, sota manoz, goleaz, 463 pilotak da baditugu. Eta hau da partidaren erritmoa, 45. Minutua oraintxe. Momentu askotan pelotak da asko egon dire denbora gutxien. Sake ona da. Oso ona. Potean Aimar, 4. Kuadroan, herria sartu atzera, erdi erditik. Beñat.
Urruti. Rezusta. Txantxona. Aimarrek. Larri zen. Berriz Rezusta. Ikara harriari da orain ematen. No, nola, torri da pelota, eh? Ikara harriari da ematen orain Rezusta. Goiti, zaila, oso zaila, oso zaila. Sinezkoa. Amarreta malau. Partida aldatute dao, eh? Era bat. Urrutire iruitzezat, iruitzet ez, gastatzen dira. Golpea juten nahi zaio, bai, jartzei arrota, irupota ebitatzen, baina minik ez duetien ja bate. Aimarrek sotamanoz da ezkerra irez, gehiago jokatu beharra dauka, partida irabazi nahi badute. Zai baldima dagor, ona errematearen zai baldima dago. Ez zait iduitzen, partida aurrera aterako denik, aterako dutenik, iru jota Rezusta indartsu datoz atzetik, eta orain ezin du egon, lehen bezala, bueno, ba, egon, etorriko zait, etorriko zait. Bueno, oso partidu hona etxen nahi da, eta gero Rezusta egin duen gorakadak antzeman indio bere parejari, eh? Orain sartu beharko du airean, Aimar laguntzera, esterik, gabe. Bai, hori pixka bat, aitzeat goratzen, Artola eta Albizun kontra jokatu zuen partidu hartan bezala, eh? Biak eman entzioten, da urruti, biskanaka bat egin zuten, mendean hartu. Atzeneako mendean hartu, eta geurre hoxe dator, bai, bai. Amar eta malau. Defenditu, pelotak endu, eta hori dana egin du, baina aurkariari mingutxi, momentu hauetan. Sartu Aimar, ongi. Rezusta, okerako pilota, du goztatu gehiagi. Ordoa Juan, zin sartu. Ola inerez. Olea. Ibeko oso luze. Hemen da, txapelduna. Zuinaldetik, Rezusta. Aimar, sartu egin da. Ondo, ederki, ondo. Ederki. Loitxik, Irujo. Eta sartu. Du jarri dion, eh? Atzeak atea du, eh? Eutxik. Eutxik. Ilo da asmatzen ez da. Eze izangoan goiti atorrenean, eh? Eskun hartzi ez da, goiti. Hartu bakarrik. Ondo bainat, eh? Partida zuera sinez da hasi da, baina ja hor goxi tantotik aurrea. Eta Aimarrek ere orain beste jarrera bat agertzen agertu du, eh? Tantonetan gehiago sartuz. Eskatu egin mozion urrutik berak ez pentsatzen. Ba, normala, eh? Ikusi da, bai. Joane partidu ikara garria egiten ari da. Defentsan eta gero erasoan egurra ematen dio, eh? Hor da berriz. Bea barrura. Atzera Aimarrek. Rezusta prest. Eskuari begiratu ere egiten dio. Lurrera. Holako txeko. Amabost eta amar lurrera, bai. Denak ere ezin asmatu ez da Irujok ere. Hauek ditugu honenak. Baina hauek ere ez dute den asmatzen. Ez zin baita den asmatzen. Takeo gorriek beti izaten dezuten. Josetxo pareja oso sendoa da. Galdu ia bat ez duetien, obligatu ez aitio beti tantu bukatzea, lan nahin, eta azkenen zeuri obligatzen dizue, ba, oin bezala duko, ez? Nantxu markatu ondo goitzi bera. Iru terdi paren, etzan, pelota entregatuteko, Baina, nekea
ari gara esaten eragina izan dezakeela urrutirengan, ez fisikoki bestea baino ahulago ikusten dugulako, baizik eta azkenean ez delako bere tokian ari, eta pilotak da asko jotzea atzekalde horretatik, ba, oikurarik ez izatearekin, ba, gastatu egiten da, nerbioa eta dena, ez? Nerbioa gastatu zatzu, fisiko... Eta eskuar ere bai, askotan, ba, eskuar, behira, oin esku ikutu iten du, behira tuiten dio, eta gero askotan sotamanos eta sartu da, eta horrek beti bere pixu eukitzen du. Naiz de kajas da arnazaz ondo egon jutentzea gastatzen. Baina, beste gere izanen dute beren gastua. Bai, bai. Ez pensa ez. Baina momentu honetan, adibidez... Bosteon da hogeita iru pilotaka da, berrogeita amaika minutu. Rezusta fresko ikusten da, eh? Pelota jotzen duenin atea ite zaio, eh? Frontizetik gen, eh? Pelota beror, velozidaden ateatzen zaio. Olaizola bigarrena, sake ateratzeko prest, hemen dator bere laizterkalditxo txiki horretan. Olea, ona, jeitsi, zaireak entzeko, eta potean luzatu alduen guzia, zazpikerritik rezusta. Sartu, txokoan utzi, hemen da irujo, atera. Oinetara berriz. Eskertuko zituen, pilotaka dauek urrutik, asaixea goiotzeko urrengoa. Oso. Zazpikerritik rezusta, Neymar, sotamanoz. Ederra. Zabaldu. Zabalean dejada ona. Ederra. Ona. Ederra. Ua. Ameika eta amabost. Ze tanto, ze kategoriko tanto. Oso tanto ona. Oie dira ederrena, pentsatu gabeko tantoa. Hor, hor, gehatzezea, hormigoien sartute bezala. Ikuste zu pelota handikoala eta zure hankak kieto. Sorpresa totala. Oso partido honaiken ere iruko, oso, nik aspalditan ikusi diotan partido honena. Txapelketa guzti nahi da partido honaiken, baina gaurkoa nik ustet... Erki, beti esaten dugu, dejadak pote arroa pilotak dakarrenean zailagoa direla, baina dotore egin du, dotore egin duenez. Ameika eta amabost. Irujo. Arro, ezker normala onduko dio, urtiri baina ala ere amargarrenetik, erantzun behar. Aurroko gantxure behera juntzaio. Ez ditu, batez ere aurreneko zatian, ze baldintzatan lanean egin behar izan duen hartzen badugu kontutan, ze baldintzatan aritu den, ba, bost ditu guztira galduak eta bai, ez dira asko. Indekotan, pentsatu, Aimarrek lehenengo dozena, lehenengo amar tantotan ia saspi tanto inek zituen, da arraskio tanto egin gabe da. Berdinean daude, guain. Zortzina eginda, Aimarrek eta Irujok. Amasei eta meika golea zongi. Aimarrek ez du behar bezala jo. Eta orain lanak, orain lanak. Rezusta, atzetik aurrera, ezkerra irez, urrutik utxa. Amabi eta amasei, partidua estu dago. Bai, da meneke are, ja. Tantoa, tantoaren nagusitasuna sakeak, baldin badu beti, ba, itxe galdu dute. Erresto ona eta gero bigarren pilotak adan, ba ez dio deus ere egin Aimarre pilotari. Amabi eta amasei. Ezkerre zurruti. Ordoa Irujo, utzi. Utsa, tokitxarra, erne Aimar, bildu nola edo ala. Baina harra du ezkerrantzat. Bai. Zortzi txerritik urruti. Sartu Irujo, ezkerreratu, ordo Aimar, goitik, hemen dator, badu denbora, badu denbora. Baina mane, atzeak etorrita, hori tarpasoa mandiona. Rezusta, urruti. Uste zu,
Pelota manso ateatzaio, gozatuta egin du, baina... Ai, eta korputzez eta lehen baino alegina undiagoa eginda, gutxiago ateratzen zaio. Ba. Eta gero atzera aurrera asko ibiltzen da. Asko, asko. Eta horrek ere ekartzen du. Energia gastua. Zaila dau, zaila dau. Aimarrek nolabait lagundu beharko dio bestela. Erdira dotore, erdira dotore hiru jok. Horrez eluzio joko du. Bikain txaten duna, eh? Oso ondo ari da. Oso ondo. Horain Aimar. Jota mano ona. Bila orain. Urruti, zegoen hori. Urruti, baina sartu egin behar du, eh? Ez tanto egiteko noski, baina... Gaunei lan, bat eskergatu. Buah, buah. Boleak da. Buru eta sorbalda kolpatu da hor, baina ez du ematen deus garrantzizkorik duenik Aimarrek, kaso indi urrutik, bai, mina bai. Epaia bera ere aurreratu da. Ez du ematen. Mina izango du, eh, baina Huekoa bai aprobetsature joan. Bai horixe, bai horixe. Ez du ondo joa Aimarrek eta zuzenen bai, ikusi duzun doa. Aurrekoa zuen, sartzeko gokiagoa. Hemen pixka bat alde egin egin dio. Bai, bera badaki da, nola edo sartu behar duela eta gero hor motxean zeinen ederki bihurritu dion pilota horre. Eh? Amairu eta amasei. Eta joan egin da behatzi eginak, eh? Behatzi Aimarrek zazpi. Aimar zortzian dago aspaldi. Zazpian, markatzen zazpian. Zazpian. Galdutakoak Juanek gehiago, baina ia ze buelko eman duen partiduk, eh? Bai, zazpi eginak zituen, ba, amarreta bat zijoazen, bai, orduntxe. Arrezkeo... Eta gerozti tantorik egin gabe dago Aimar. Ezkerrez urrutiko etxea, erki, goitik, zabaldu. Tamanoa Bertoki handa bainat Bainaten bigarren zatia ere ikusgarria Zaio pelota imaten Urrutiko txea Goitik Berriz bainat Ikain, ikain Zabaldu Mendatorri rufo Eta eman, eh? Olea ona da Zokoan Ia sartu ez du nahi bezala jo, baina... Urrutiko etxea. Partidu ikarari gortute da, bale. Oso. Oso horra doa. Da ona, eh? Hai, oso... Kalitate handikoa. Zerlota kada guaino, eh? Hide juteko aukera basuma, eh? Baina berak eustet ikusita daola. Ezaten nahi dala. Ez ditu galdu behar orain egindako lanak, ez? Eutsi, Mikele zaila zen, eh? Zabaldu, kanpora. Amalau eta amasei. Ez du aurkitzen laguntzeko modurik Aimarrek urrutiri. Konturatzen da. Urdinek nagusitzen nahi, eta Josetxo guain. Hemen alde hoxi izatea, zu pelota aukeran desunin aidez harrapatu gantxoa markatu eta guain dena alrebeza eda gertatzen, urdinen nauzi die, pelota jabiadura gehiago ematen nahi die eta hortiken, hortiken dator beraien pixkanaka, pixkanaka reakzioa eta atzeneko bitantore egin ditue irujoi behera juntza izkielako, eh? Bestela denpora. Tantorik egin gabe, aspaldia. Aspaldin tanto egin gabe daude, aguantatu, sujetatu. Hor daude, baina... Amalau eta amasei, Irujo. Lauterdian, potea egin, erdi erditik, ea urrutiren eskuin hori... Atzera, herria sartuta. Goiki, kongi. Rezusta. Bizi mate, oso bizi. Oso bizi. Ordoa bila, pan, duzean. Goiki, kongi, atera du Aimarrek. Hor sartu behar du, hor sartu behar du. Bestela, goitik, Aimarrek nahiko egin du. Atzera,
ongi. Kantxe ona, rapatu irujok ez zimbildu. Oantxe, aspaldiko partez, tantoa Aimarrek. Aliatu intzai edo, oantxe, Amazazpi eta malau. Arrapatu du pilota, Sireunda iruro eta mika pelotako da. Eta ordu bete. Uf. Beti ateratzen ditugun kontua dira hoiek. Eta nahita nahi ezko etenaldi hoiek araudian sartu aurretik, Beti atera izan ditugun kontuak hoiek dira. Ordu bete, bosteun pilota. Hortxe. Ba, ordu bete orain eta 621 pilotaka da. Hemen ez da etenik, ez da atxeden handirik. Bai, erritmo bizia, gero gainera, izan dira tanto batzuk batez ere airean eta denbora gutxian pilotaka asko, ez? Tanto ikusgarri gaidi izaten askeneko bolara ontako, Urdine gaidi egiten, baina... Han gero ikusten da bestalde, ba, gorriek ze defensa ateatzen duten, ze lana. Ez digu olentzeroak Opari txarra ekarri, egu berri bigarren honetan. Gurko atzalde hau oso oso politi izaten nahi da. Doktorea. Aimar, sake ateratzeko prest. Ea, zetilok atera duten. Ongi eutxi, oso ongi egera. Oso ondo, Atzetik aurrera urrutik. Rezusta, ordu Aimar. Sotamanoa, irujo, Aimar. Zitu asmatu, eta ongi, oso ongi bainat. Bildu ezker hor maldera, txapeldunak. Rezusta egurrean berriz ere. Goitik. Zire, bai, goitik horre bitatzen du, baina bainati pelota garbiagoa geratzen dio. Oso ongi horretu. Ola izola. Barru aldera. Baina hortik eman egiten dio horrek. Zortzik erditik. Ordu afuan. Ordu ez? Barrura indio. Bai, bizka, barrura. Ui, leku txarrea. Bai. Zabalean, arrapatu ezin, amabost eta mazazki. Ez dute elkarrongi ulertu, eta urruti pentsatzen zuen, bueno, airean joanen da, Aimar, nik ela uste nuen, Bai, ala ematen zuen. Nik ela uste nuen, Aimar, airean joanen zela, eta ez da joan, eta poteak arrapatu egindu urruti. Eta gero, tanto bikaina irujok, amabost eta amazazki. Juanek esan dio, behau ateako dio, hau, azpiti gondo ebitzen dek, eman eskio ibili iten dek, eta behau ateako dio. Oinga, eta ber bestea, eta... Bai, bineo, etxan izak esan dio, zuek nahi badezute hau, hau, golpe gehiago dut, eta... Bai, momentu honetan, beraiei gehiago komen izaiek pelota. Pilota hau, nik uste egokia, golpe gehiago duen arentzat, ez? Bai, bizitasun bat, beste, abiadura bat ematen, nahi, momentu hauetan pelotari. Irujo. Oso motxen. Horain gerria sartuta atzera, ezkerro malagunduko dio pixka bat, baina ala ere zortzi garrenetik jo behar. Rezusta. Ongi, oso ongi. Eta horain, garriz ere bikain. Bikain baino gehiago. Bai. Jarri nion, Zazpiarrenetik Sotamanoa Irujo, ez da sartu Lauter ditik barru aldera Hemen datorrez usta Erki Garbi ezkerrez Urruti Irujo. Atzera, indartxu. Lantzaiak urrutirentzat orain. Rezusta.
aldatu da. Hola edo ala. Oikik. Urrutiko etxea. Hemen da berriz Mikel. Ezin sartu iru. Man egiten diola, eh? Ez man egiten diola, eh? Oire, pena du. Bikain ari da pilotan orain. Zabaldu urrutik. Ongi, ongi. Indarra sartu behar du. Berak, indarra pilota bien bilan ikuste. Ondo jodu. Oso ongi indu urrutik baino. A ber, orain, estio neurrik hartu, gotai. Atzelari gastatu godu. Bai, bai, bai. Bi pelota gara nolako obligatu dun. Zabaldu Aimarrek, Irujo gongi, Aimar sota manoa, Irujo ezkerra ire, zongi, bildu nola edo ala. Barrura, urruti, eutsi. Ezkerrez. Zer da, hau zer da, Joki. Partiu kusgarria ikusten. Txaloka jendea berriz. Zatarritzen, jendea txaloka ikusten. Egin lana eta joku eskintzen. Ederki urruti, bolea joanek, ez ona. Hor altura mandu dio. Goitik, luzatu alduen guzia, baina pres da. Ia bederatzi garrenean bainat. Barrura mantxo egi, Irujok luze, bolea, Irujok atzera, ezkerra ire sartu behar, atera nola edo ala, Zabalean. Gainera botea atzeko tentazio izan entzuen Aimarrek, baina. Hai, eta... Barrun. Garri zen goian. Ikaragarri, ikaragarri, denak ikaragarri. Gantxo luzea, bildu nola bala, rezusta erdi trabatuta, nekatuta denak, arrapatu, Zabalean dejada kanpora. 16-17. Tantoa bera bukatu nahi izan du. Zuloa bat zeukean, eh? Bai, bai, bai. Barrun izan mazan, tanto izango zan. Uf, partidu enola dago. Partidu ikaragarria, eh? Zer da? Saspireun doitari pelotaka da. Saspireun da hogeita bi. Tanto luze baten ondoren laburrak etortzen direla, baina gaur ez du lege hori jarraitu nahi partidak. Gaur zuloa garbi ikusi du. Bukatzea junda, eta... Hortzea dejada, baina potea kanpoan egin dio. 16. Tanto bakar batera urbildu zaizkie urdinak gorriei. 5-11, 10-13. Berdinketarik, oraingoz ez. Ez, hasiera arekin berdinketa eukitzea zaila da, Josetxo. Oantxe, dago arriskue. Latigazoik luzeena, 3-9 egin dute. Gero 16-11, eta 14 ere etorri dira urdinak. Eta orain, azkeneko urbiltzea. Ederra, oso ederra. Eutsi urrutik. Rezusta. Atzera egin behar Mikelek. Ez da utxi. Gantxoa. Ez du, aprobetsatu. Ez du, kurutzatu. Orain, Aimarrek. Ez da ere. Zalda indarriko. Zorraik ez. Ez da harritzekoa, eh? Ez da harritzekoa. Ez da harritzekoa. Zazpiterritik Rezusta. Urrutiko etxea. Goiki. Beñat, hau ere aspaldian, horrelako egurrean harita, pilota bat galdu gabe dabil, eh? Zugarri ekin eda. Aspaldi, eh? Aspaldi. Barrura, hemen da urruti. Iritsi! Aimar, gantxoa, arrisku gehiagik hartu gabe.
Zirrizta barrura, hiru jokatera. Nola atera zu, nu jarri dion. Eman urrutik, dagoen guztiarekin ja ez gehiegi. Ez gehiegi. Hora, Imarrek ere berri sartu beharko du laguntzera, eh? Mundeina da ofresko, eh? Ja behira bainen ujarri dion pelota, eh? Hai, bildu. Utsa, orain txea, espaldiko utsa. Esan dezu eta begira. Hai. Baina partidu oso naite nahi da, eh? Hemezortzi eta masei, hau da gozatzea, hau eguerri biharren ez. Nola esaten duzu ez gazkoitin olentzeroa. Gu gorantzaroa, bueno, gure, gure garaian behintzat, orantzaroak ziren, balkoian ezer egin gabe begira duten zirenak. Hemezortzi eta masei, hemen da bainat, parti ikus herri egiten ari da biharren zatia, baina oraingoan huts egin du ez tarritzeko huts emat ere egitea inbeste jokatuta. Orain txegatoz berriz ere bueltan Bizkaia pilotalekutik. Hemezortzi eta amasei, hemezortzi Olaizola bigarrenak eta urrutiko etxeak, amasei Martinez Deirujok eta Rezustak. Eta merez izun partidu hau gola teatzi, hemen man dagoen jendentzako. Jendean merezidu beti, baina beti ez da izaten suerterik, baina gaur badugu suerte hori ere. Eta pozik gaude, nola ez? Oso pozik. Aipatu dugu lehen, datorren igandean Eibarren Elordi Mallabiarrak eginen duela debuta aurrelari Bizkaitarrak eta astelenez urtarrilaren lauean Asier Arteaga Gipuzkoarrak Tolosan. Bueno, gauza asko esan ditugu gaur, baina inbeste gauza gertatu da. Berriz gogoratzeak ez dion hori kalterik eginen, jendeak kantari, jendea txoratzen. Olako espektakulu askotan egin mate maldima da. Frontera undiago hain beharko da. Non. Zazpireunda berrogeita malau pilotaka da, lanik gehien urrutik berak egindu, berreunda bost eta lana ez dakinik, eh? Ez dakin nola bukatuko den hau. Baina iruditzen zait azkeneko zati luze xamarrean pilatzen ari zaiola lana txapeldunari. Baina ondo, ondo. Bai, bai, lan bikaina ari dela egiten. Eta laurek ari oso lana, bai. Lan ona egiten. Beñatek ere karri doitzuraz jendea, urruti beñat horari dira leian. Normala denez urruti eixiago entzuten da, Bilbon daude. Bizkaian daude, bai. Bizkaiako kirol kazetarien saria ere aste honetan jaso berria du. Urrutik urteko kirolari bizkaitarrik honen ari ematen zaion saria. Banakako txapelduna eta lauterdiko txapelduna. Historian sar daiteken pilotaria da, eh? 26 urte ditu, irabaziko du gehiagotan seguraski banakako eta lauterdikoa. Irabazi dezake noiz nahi aurrelari gisa binakakoa. Eta zeinek esan atzelari bezala irabazi behar ez duenik. Joko hau ikusita, ez? Irabazi dezake. Ez? Irabazi dezake. Pilota zaila ezin atera beñatek. Txaloak orain Aimarrek. Emeretzi eta masek. Pilota gara bikaini izan da, eh? Bai horixe. Ondo kurutzatuta hor. Bai horixe. Inguru hortan eginda paretara zuzenen. Aimarrek utzi hor. Bai, da, eh? Zeinen ederki, eh? Ongi hartuta daude, eh? Da, ez da, oh. Beti izaten dizutena, Josetxo, ez da pelota goiko txapan jo beharri minitiko, eh? Ikusi duzu baino hor. Bueno, honek kasu egin dizu.
19 eta 16 bolea Zirujo berriz, baina oraingoan jetziz ezkerrez luzatu Aimarrek 7. kuadroan beinat ongi urruti ordoa Juan barrura Erne txapeldunak herria sartu atzera ezkerrez lan ikaragarria ari da egiten Zaratamokoa. Aimar potean lauterditik iai inzionies bai. Hortziarrenetik Hirujo barruan berriz ederki tera tera Biormakoa atzera hemen datorrez usta ongi Bila Aimar gantxona rapatu ezin bildu 20 eta 16 onerako zulore mat behar zuen Aimarrek ze Hirujo pres dagoenean tantoa egiten kosta egiten baitzaio, eh? Ikaragarriari baita defenditzen. Bueno, jokatzen oro har Hirujo. Baina defenditzen ere bai, eh? Ikaragarri. Antxo kon pelota saila eta dio Aimarrek eta gero bere aukera nola aprobetxatu duen, eh? 20 eta 16 Normakoa ez. Hor ikusi indio garbi. Ikusi eta erdi samarrean geratu ere bai. Eta gero Bila Joan eta hori da zabaltzea pilota, eh? 20 eta 16 Goitik arro sake ona da, ona da. Ordoa Bila. Kantxoa Hirujo ongi. Ezker hormatik atera eta berriz ezkerreratzen saiatu da. Txapelduna Goitik. Hirujo sartu egingo da, sartu. Goitik eutsi. Rezusta. Bizi, bizi. Eskuinez baldatokirik, ez gehiagi. Berriz urruti. Zin, sartu Hirujo, zaila binaten zat, Aimar potean. Aukera basun, eh, aidea bilatzeko. Tartera. Zio gehiagi egin. Orain luzeago. Sota manoz, bikain. Bueno, bikain, eustea ez da gutxi orain. 6. urruti. Olaizola, gantxona! Ederra. 21 eta 16 Ezkerra airea azkeneko bolada txontan funtzionatzen ari zaiola esanen du jendeak, baina aukera ere behar baita. Aukerak behar ditu eta izan onguan aprobetxatu inditu bolara handi baten aukera igabe ibili da. Dominatu indu urdine garbi eta... 21 eta 16 eta hemen jende ari da mugitzen mutiko kozkorrak eta... Eskumuturretako hoiek biltzera joaten direna eta amorrazi egiten hau kontu, ez mutikoa direlako, mutikoa ibarkatzen dienik erresago inori baino, baina ez da partida bukatu, oraindik gauza asko ikusteko egon gaitezke, ez da kini bagaude, baina... Deseatzen gaude, mira, ez txalo zaparra da, eh? 21 eta 16 Aimarrek atera, Beinat, potean urruti, herria sartu. Beinat. Aimarrek tartera berriz. Rezusta. Goitik geixiago sufritzen du, baina ongi egu oraingoan. Rezusta 7. Ezker horna gehiagi. Sota manoa. Txokoan utzi. Arrapatu. Hemen da urruti. Toki guztietan ageri da txapelduna gaur. Aimar, ongi luzatu eta ezkerreratu, ez da erresa, iritsi egingo da. Kartera berriz, hemen dator, Bergararra, bikain. Eskuinez, ez da hogaizki. Nola kurutzatu. Indarren gainea, eh? Ondu zuloa. Olaizola. Tanto gorra dupo haure. Bai horixe. Utsa, 17 eta 21 gogorrak ekartzen duen okerra. Eta gu beste, nahi partidu bukatu. Bai. Hori ba, oraindik gozatzeko gaude errasti. 17 eta 21 pilotaka da. Saskira dator Hirujo. Hemen. Eta barkatu behar azkener arte irabazi beharra dute, irabazi dezatela.
Oparirik ez egin. Ez da bukatu partida. Hemen Piskabat bai, mote lantzen imoitu da, eh? Baina nekearen lanak dira. Bai, bai, bai. Nik denbora azkeneko minutu hauetan, mugimenduetan eta mantxosiago dabil ez Aimar, denak dabiltza. Laurak, normala da. Norbaitek esanen du, zenbat denbora ba? Minutu eta hogei minutu. Ez ordu bete eta hogei minutu. Baina zortzireun da hogeita bat bilataka da. Eh? Egurrean. Partidu bikaina ikusten. Da bizitzen, porque hemen dagoen ambiente hau ikaragarria da. Amazazpigarrena egin berri dute, hiru joketa rezustak, sakea joanena da. Pilota bere eskuetan da orain, hemen dator Iberoko aurrelaria. Partida latza egin du, eh? Da egiten, egiten ari da. Pasatzen utzi Aimarrek. Gora. Gora. Hemen zortzi eta hogeita bat. Errexatea du, eh? Bai, uste nuen Sotamanoz sartuko zela. Arroateatzeio. Sotamano ebitatzeko jokaldi sake honena hori da. Altura eman eta hor botea xik erdi zazpi ingur hortan kusi, eh? Ez da errexea Sotamano sartzea, eh? Ez, atzera xe berri behar maitera ez. Hortik ez. Emezortzi eta meika eta hogeita bat barkatu. Emezortzi eta hogeita bat. Oso arro, oso goitik, eskuinez oraingoan, ordoa joan, gantxoa, ez da txarra, baina presten Aimar, rezusta. Urrutiko etxea. Berriz beinat. Aimar, luzean, hemen, trakesi amar, baina ongi moldatu da. Oso ongi, eh? Goitik urruti. Rezusta. Zazpikerdian txapelduna. Beñatek ezker hor maurrena. Ernebili beharko du hor bikote gorriak. Eta seguraski azkar laguntza beharko du urrutik, eh? Erki, Beñat, edo urruti. Noan atzeak aberriz, eh? Bai, Zabaldu. Aimar. Horain txuna manoz. Zabalaldera, bole airujok. Tokirik gabe. Ondo bilduru. Txokoan utzi. Herria sartu. Ez da giro, eh? Ez da merke hemen ez erre, eh? Ez du asmatu. Eta... Zetanto atera duen Aimarrek. Zilbor gainera etorri eskuan. Nondik atera du? Ikusgarria partida hogeita bita emezortzi. Hirugarren puntua. Olaizola eta Urrutirentzat, hirurekin jarraituko dute. Hiru jok eta rezustak jendea zutik. Partida ikusgarria gozatu dugu Bilboko Bizkaian. Frontoie guztie tente, zutik, begira, eh? Zein eta guk alde egin behar dugu, Jokin, mila esker, plazer ikaragarria izan da gaur. Plazer izan da gaur. Zuei mila esker, eguraldiaren berri orain, Euskal Telebistan. Ongi izan, arratsaldeon Bilbotik. Arratsaldeon.